Hemen komentatuko dugu nola egin eraiketa batzuk zenbaki hamartarrekin. Hasiko gara batuketak eta kenketak ikusten. Lehenengoz, batuketak edo kenketak egin behar ditugunean zenbaki hamartarrekin kontuan hartu behar dugu zenbaki guztien koma guztiak zutabe berean egon behar direla. Hemen badauzkagu hiru zenbaki eta komaren aurretik dauzkagu batekoak, ehunekoak, milakoak edo egongo ziren aurrean edo, eta komaren ostean egongo dira hamarrenak, ehunenak eta bar. Bale, importanteena esan dugu komak zutabe berean egon behar direla. Eta orain eskumatik hasi behar gara batuketa egiten. 5 gehi 3 8, hasiko naiz idazten, 6 gehi 4 10, gehi 5 15. Eramaten dut bat. 7 gehi 1 8, gehi 1 9, 9 gehi 8, 17. Eramango dugu bat gehi 1 2, gehi 2 4. Eta hauxe izango da emaitza. Kenketa egiten dugunean gauza bera. Berdin dio zenbat zifra daukagun komaren aurretik edo atzetik. Gauza da komak egon behar dira zutabe berean. Eta hasiko gara orain kenketa egiten. 4 ken, ez gara zer, idatzen dugu 0. 4 ken 0, 4. 3 ken 9, egin beharko dut 13 ken 9. Hori da 4. Eta eraman dugu bat, beraz 2 gehi 1, 3 dira. 1 ken 3, edo kasu honetan 11 ken 3 izango dira 8. Eta eramaten dugu bat, gehitzen da honetan. Orduan 3 ken 2, da bat. 8 ken 7, bat, eta 7 ken 3, lau. Eta emaitza hauxe izango litzateke. Zer gertatzen da biderketak egiten ditugunean. Kasu honetan berdin dio nola idazten ditugun zenbakiak. Bai, hemen agertzen diren moduan edo hemen agertzen diren moduan. Gauza da, biderketa egin behar dugu normal komak ahaztuta. Hau da, zenbaki osoa izango balira bezala. Esaterako, kasu honetan hasiko gara 3 bider 6, 18, 3 bider 2, 6, gehi 1, 7, 3 bider 3 bederatzi, 3 bider 1, 3. 6, 2, 3, bat. Egiten dugu batuketa 8, 7 gehi 6, 13, eramango dut bat, 10, 12, eramango dut bat, 6 gehi 1, 7, eta bat. Eta, orain amaitu dugunean biderketa begiratu behar dugu. Guztira, hamartarren artean zenbat zifra daukagu. 2 eta 3. Guztira daukagu 3 zifra hamartar, beraz hemen 3 zifra hamartar egon behar direla. Eta emaitza izango da 17,218. Hemen gauza bera, ahaztuko ditugu, biderketak egiten ahaztuko ditugu komak, eta hasiko gara 6, 2, 6, 2. Batuketa egingo dugu, 2 gehi 6, 8, 2. Eta guztira zenbat zifra hamartar daukagu. 3, 3 izan behar dugu hemen, beraz hemen egongo da koma. Hemen aurrean ez dago ezer, ez dago ezer, idatzi beharko dugu orduan zer. Eta zatiketak. Zer gertatzen da zatiketekin? Kasu ezberdinak egon daitezkela. Esaterako, hemen daukagu kasu bat non zatitzailea zenbaki osoa den. Zenbaki osoa bada zatitzailea, saiatu algara egiten zatiketa. Kasu honetan, hasi gara egiten 52 zati 34 zatitu aldugu eta emaitza da bat.
bat bider lau, lau, lautik amabira, sortzi dira. Eramango dugu bat bider hiru, gehi bat lau, lautik bostera bat. Eta orain, gitxi behar dut hurrengo zenbakia, baina badaukat lehenago koma. Orduan, emaitza honetan, lehenengo idatzi behar dut koma, eta orain ja erabili aldut hurrengo zenbakia zazpi. Orain, inda 87, zati 34 egin behar dut, eta hori izango da, gutxi gora bera, bost. Bost bider lau, hogeitik 27, zazpi eramango dut bi, bost bider hiru, 15, gehi bi, 17, 17tik 18ra, bat. Ez dut lortu emaitza zehatza, hau da, ez daukat zeroa amaitzean, orduan jeitzi aldut 0 bat eta jarraitu aldut zatitzen, saiatzen emaitza zehatza lortzen. Orduan, 170 zati 34 egin aldut eta hau da gutxi gora bera bost bider lau hogeitik hogeira 0 eta eramango dut bi. Bost bider hiru 15, gehi bi 17, 17tik 17ra 0. Eta hauxe izango litzateke emaitza. Zer gertatzen da zatitzailean zenbaki hamartar bat badaukat, kasu honetan bezala, zatiketa egiten hasi baino lehen, beti lortu behar dut hemengo zatitzailean ez izaten zenbaki hamartarra. Kasu honetan, zenbaki hamartarra desegiteko edo zenbaki oso bat lortzeko biderkatu behar dut bider ehun. Zergatik bider bat gehi 0 batzuk egin behar ditut mugituz, edo emaitza lortzen dut mugituz, koma zenbat postu. Hemen daukat bi 0, bi postu mugitu aldut, orduan koma. Mugitzen badut koma hemendik ona, orduan lortu dut hemen zenbaki osoa. Zenbaki osoa da 94. Baina, zatikizunean berdin-berdin egin behar dut. Jokatu behar dut era berean, emaitza ona lortzeko baliokidea hasierako zatiketarekin. Bider ehun egiten badu kasu honetan, orduan mugitu behar dut koma, bi 0 badaukat, orduan koma, bi postu mugitzen dut. Eta lortu dut hemen zenbaki osoa. Orain ja, jokatuko dut normal. Orduan, hasiko nahi zatiketa egiten, eta badaukat, 74 zati 84 ez da batera heltzen, orduan beste zifra bat hartu behar dut. 792 zati 94. Hori izango da, zazpi bider lau, 28. 28tik 32 dira lau. Eramango dut, hiru. Zazpi bider bederatzi, 73, gehi hiru, 76. 76tik 74ra dira 8. Eta jetziko dut 0. 846 zati 94 dira bederatzi. Bederatzi bider lau, 36. 36tik 36ra 0, eramango dut hiru. Bederatzi bider bederatzi, 91, gehi hiru, 94, 94ra 0. Eta hemen daukagu ja emaitza. Beste kasu batzuetan. Hemen esan du zatitzailean zenbaki hamartarra badauka, zatitzen hasi baino lehen kendu behar dut hamartar hau eta mugitu behar dut koma postu bat. Horrek esan nahi dut bider 10 egin behar dudala kasu honetan. Postu bat daukadanez, 0 bat gehitu behar dut. Beraz, zatikizunean bider 10 egin behar dut eta 0 bat gehituta, orain ja, hasi ranko minateke zatiketa egiten. Badakagu, orduan, 2000 zati 182. Hasiko gara orduan, 200
hirurogeita hartuko dugu, zati 182, hau da bat. Bat bider bi, bi, bitik hirura bat. Bat bider zortzi, zortzi. Zortzitik 17ra, bederatzi. Eramango du bat. Bat bider bat, bat, gehi bat, bi, bitik bira, 0. Jaitsiko dut 0 hau, eta orain daukat gutxi gara bera jarriko dut 5, ja, etzen den ondo, edo ez. 5 bider bi, 10. 10etik 10era, 0. Eramango du bat. 5 bider zortzi, berrogei. Berrogei gehi bat, berrogeita bat. Berrogeita batera, 0. Eramango dut lau. 5 bider bat, 5 gehi lau, bederatzi. Bederatzitik bederatzira, 0. Orduan zehatza atera da, zatiketa, eta emaitza da 5. Eta, kasu honetan, zati 100 egiteko ez dut zatiketa ezertan egin behar. Ikusi dugu, zatitzen unitatea eta 0 batzuekin jarraituz, mugitu behar dudala koma. Zatitu behar badut zenbaki hau, 25,6, orduan txikiagotu egin beharko dut, ezta? Zatitu nahi badut, emaitza izango da txikiagoa daukadan zenbakia baino. Eta zenbat postu txikitu behar dut edo nolabait koma? Bi posizio, bi 0 daukagolako hemen. Orduan, txikiagotzeko bi postu mugituko dugu koma, eta emaitza izango da, orduan, koma 256, baina 0 gehitu beharko dugu aurretik. Orduan, zatiketa honen emaitza da 0,256.